Kaixo, egunon lankideok, egunon guztio ikusentzuleok, udazkena estrenatu dugun aste hau benetan freskotitiua, gaur ere egun sentia benetan oso freskoa izan da, barnealdean 5-6 gradu eta kostan 10-12 ingurukoak temperatura hotzenak, beroenek apurtxo bat gora ingo dute, gaur askorik ez, bihartik aurrera, 2 gradu, larun batean gehiago, baina kostata, pazientzia izan beharko dugu, ze goietan oraindik ere aire hotz hondar badago, eta hori dela eta batetik tantaren bat botalezake, gehien bat kostapartean, Bizkaia baino gehiago gainera, Gipuzkoa eta Lapurdi aldean, behar bada Nafarro iparrean ere zeo zer, baina litrotan egunez egun gutxiago, esan genuen moduan, eta gero barnealdean atzo bezalaxe eta ekialdean, odeiza urriago izango da, baina odeiak hortxe dauzkagu, eta beraz eguzkiak lan egin beharko du gaur arratsaldean, zeo zer berotzen saiatzeko, berorik ez, beroena berriro Nafarroko herriberan izango da, Tuteran 21, inguruan 22 gradu izan litezke, baina gero leku gehienetan, begira, Gasteiz 17, Iruña 18, Bilbo 19, Baiona bezalaxe, ezta? Beraz, arratsaldea epel ukitukoa, orain goiza freskoa, esan dute, biharria askoz giro eguzkitsuago espero dugu, gainera arratsaldean ia 20-24 temperatura, eta gero larun batean, termometroak gora ingo dute, hodei batzuk, igandean euri pixka bat, baina asteburuak oraingoz ez dakar bat ere itxura txarrik.